saio! Opa, haupa zuek! Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dien hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibatazoa eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode, zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus Kolpez kolpe 100. saioa. Zorionak, neskamutilok, zorionak. Zuei ere. Eskerrik asko. Haupa zuek, 100 saio. Tonteria dirudi, 100. Dagoeneko 100 zuen etxetan. Ze ondo, Egin dezagun topa? Osasuna? Gora gutarrak. Gora. Besteak ere bai. Bika. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dien hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibatazoa eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak, lasai honik iritsi gara eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zion esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldo gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ezta? Bai ez? Zer hori txarra, ni banua. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okarrago zaude jende horrekin. Hobeta zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizo behar bada Portaventuran ospatzeren etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marku Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut, nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue, ezta? Bai. Eta jakin nahi duzue, programak aurrera jarraituko ote duen bai ala ez. Bai. Nire bolari batetuko diot. Orain, isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue? Horra zaudete? Igual honek ez toka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Banengoan da. Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio beteko alditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun,
Utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. En fin. Zorionak, 100 saio bete ditugu eta horrelako gauzak egin da beste 100 komentzitu. Hau itzali berralden neskak edo piztuta utzikoet. Zego, kantatu edo? Venga, hasi, zu happy birthday, Marilyn estiloan. Bueno, Happy birthday labur bat egiozu, mesedez. happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, kolpez kolpe. Happy birthday to you. Hola, bestu bazio, Marilyn Monroe. Egin putz, bade joala. Bestela gero tarta jateko. Listo. Neskak, Eskerrik asko ikusle guztioi, ez? Gaur hemen lau gaude, baina zenbat eta zenbat pasaira gure artetik, Eta zenbat eta zenbat gauza egin ditugun? Bai. Ai, ez daukagu lotxik. Denak ezatera bada ezpada, baina bai, ale batzuk egin ditugu. Gainera, ze kointzidentzia badakigu miren kezgauta zegoela nik uste dut, nahiko dotore geratu zegula gaurko intro edo hasiera ekite horri izan ere, Amaiurrek 500 urte, Amaiurko monolitoak 100 eta guk beste 100, aizue, zergatik historian zehar monolito guztiek falo itxura daukate. Bada garaia, gauzei ere bestelako forma emateko 100 saio bete ditugu eta gehiago ematera gatoz, bestela galdetu naroari. Egia, gehiago ematera gatoz eta ez dakigu zergatik handaukaten denak falo itxurarik. Guk ez dugu hori zertan bultzatu behar. Hau esan da, gauza asko egin ditugula esan dugu, ez da? Gozen olako atzera bueltatxo bat ematea gertuenetikan, akaso? Ordiziko ferian ere izan ginen, ezan eskak? Azkenean bai, ez da? Ordizira. Goizetan poztigaz, gazto aurten bai agenda lepo 2 urte zer gabe, baina listo hasi da. Bagoaz denak batera Ordiziko ferira. Ara hortxe dago, Naroa? Jepa, miren! Zeite zola jantzita. Naroa, Ordiziko ferira goaz, baserritarez jantzita etorri behartzan. Ze Ordiziko ferira, Munitxeko garagardo azokara goazela. 3 egun eskatu ditut lanean horretarako, 3 egun, joder! Naroa, lasai, A ber, nola izango da maiatzean Garagardo feria. Oktoberfest deitzen bada, oktober, urrian da. A ber, miren, barkatu 2 urte pasa ditugu pandemian. Izan daiteke oktober, maiatza, o lo que sea, baina maiatzen garagardo azokara eta Munitxera goaz. Bueno, pakia behar dugu, Ordiziko ferira goaz, eta baserritarrez jantzi gabe ere utziko izute sartzen, beraz, venga, goazen bila. Beitu, Eki! Baserritarrez jantzita miren Alemanira guazta. Esan dizu, taure garagardo azokara dator. Nola garagardo azoka? Ez algoaz Frankfurtera bertako liburu azokara. Horretik ekarrituzu garfapastak intelektualitxur hartzeko ez, Eki, Ez, Eki, Ordiziko ferira goazela, baserritarrez jantzita. Baina izuen nik konpromisoa hartuta daukat. Kronika bat inbardet, hau amaikarako, hau oso garrantzitsua da mundu mailako aktualitatean. Bai, ezagit, liburuak asmatu beharko dituzu, saltxitxen irautza, gaztaren zuloak nun, ezagit, olako zeo zer, bestela? Bueno, bale, eskerrak tesak bintzait ondo ulertu zuen, zatek atzo saltzean arropa prest daukala, beraz, tesa jantzita etorriko da. Ba, hortxe dator, tesa baina, Dantzara, Sevillana daia, guazegu dantzara. Zer, eskak, non nutzi duzue faralaesek jantzia, maletan. Eta zon biren, folklorika hitza berrasmatu nahian edo? Tesa, nora letxe ustezu guazela ba? Sevillara, ba? Apirileko, feriara. Tesa, bukatu da, pasa da. Ez dituz ikusi Boseko bagosoiek Twitterren eskerra bukatu dan. Abai? Eskerra bukatu dan. Bueno, neskak, nahikoa, Ez goaz, ez Munikera, ez Frankfurtera eta ez Sevillara. Ordizira goaz? Ordizinera apirileko feria ospatzen da, bera, diversitatea ospatzen den herria zen polita. Tesa, Ordizira goaz. Ordiziko azokara. Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Oi, ama!
Egun saio, esan bezala denetarik egin dugu, batzutan bustita atera gira, gaurko gure gidoia ikusten duzuen bezala, ze polita, Gidoi zatia, txampaina, ez egite indarrez irikitzare seinale, beste atzutan erreta, bestetan beroago, bestetan hotzago, baina egun saio eta bizirik atera gara ekinen. Bai, bizirik atera gara, pronostiko guztien aurka eta zer esan, poz-pozi gaudela eta eskerrak eman besterik ez, edo gehiago segitzeko eskara egingo dizuegu, hor pantailaz bestalde, astero, egunero, asteburutan, sare sozialen bidez, gurekin bat egiten duzuen guzti horiei. Hori da, eta gero beste kontutxo bat, zenbat aldiz esan dugu saio honetan? Ez dakitze gaien ingurun hasi hitz egiten da, ez hitzingo dugu urrengo saioan. Ez dugu hitz egin, horrek zesan nahi du, beste egun, beste berreun? Zenbat saio behar ditugu? Bai. Kamerak izaltzen direnean ateratzen zizkigun gaiak normalean interesgarriagoak izatea, beraz, eskaini beharko dugu denbora bat. Nire, ez eguten nahiko ordaintzen. Ja, iruditu zain niri, Zuri hau normala iruditzen zaizu? Bueno, jori zu inkurritu zaizue. Bueno, aitortu egia. Aitortu, berei ikurritu zaieta. Baina eta ongi pasatzen dugu. Eta globoak nik erosi ditut eta etzian ikusten. Eta protagonismoa merezi dute globo gaixoek ere. Baina hori azpimarratzea ondo dago. Ustezu merezi dugula, beraiek esan duek kontatu geraneako ekin eta bio, hitzeiten ari ginen nahi dugu. Eta zer da Amaia Arainagak ikusi duen aurreneko gauza, hori ere kontatuko dizugu, WhatsAppak hemen ez dut abarkatzen, lehenengo fijazioa beti berdin gauza berbera ikusi barra. Ze pasatzen da? Amaiak argazki bat bidalita guantxe, esan dugu, lehenengo gauza ikusietenak, lehenengo kolpean, gazetaritza analisi azkar bat egin du, radiografia eta hortxe, dinbidan ba. Inguruko eztabaida guzti hori, oraindik eztabaida gai dagona, tamalez, baina gero beste kontu bat. Ez zaizu harrigarria iruditzen neskak, azken aldi honetan zenbat eraso homofobo ari diran gertatzen gero eta gehiago. Ezakit honek ere eskuin horren edo ezakit ze aldaketaren ondorio den, baina zenbat. Orain dela gutxi ere, ondarretan beste salaketa bat, baina herriz herri Euskal Herrian txoko askotan eta hitzak berriro errepikatzen dira, eta eraso fisikoak eta erain berbalak, eta ze gertatzen ari da? Indarkeria bolada bat bizitzen ari gara, eta nezta komunikabideek zilegitasuna eta garantzia kentzen saiatu edo moru alikatzen, gure bizitzak garrantzitsuak dira. Erakunde, alderdi politiko, komunikabide, elkarte eta sindikatu guztiak sineratzen ditugu. Zerbait egin dugulako gure heriotzei garrantzia kentzen dietenen isiltasuna konplizea salatzen dugu. Sistema polizial edo judizialek bigarren mailako subjektu gisa tratatzen gaituztela sineratzen dugu. Jasaten ditugun gaiten erroa leporatuz. Herritar zintzoen arreta merezi ez dugulakoan. Sua cis-heteropatriarkatuari, udalen arrazakeria eta apolofobiari sua. Erasorik ez, erantzunik gabe, ez dira pasako. Eta tarte hau ezin utzi gainera, hemen ez dugu, baina askotan izan dugu ehun saio hauetan, Ibai Fresnedo. Gainera bidali guzu gauzatxoen bat, ez da? Kaixo! Tira, gaurkoan ezingo ete zuen onduan egon, hala ere badakizue oso gertu sentitzen zaituzte dela, bai sofa eder hori zuekin partekatzean, bai etxeko sofatik, telebistan bestaldean, eta horregatik mesutxo hau. Aizue, ehun saio! Gainea, ilusioz, emozioz, izerdiz, barrez eta batez ere, aldarrikapenez beteriko ehun saio. Gu bai kamikazeak. Eta aldarrikapenak aipatzen ditu dela. Niretzat, kolpez kolpe oso garrantzitsua da. Ez bakarrik euskarazko proiektu komunikatiboetan sinisten dugulako, baizik eta pentsamendu kritikoa sustatzen duten euskarazko proiektu komunikatiboetan sinisten dugulako. Azpimarratzea ere, ze zaila den, emakumeek ekoitzitako programak aurrera eramatea. Hortik nire arrotasuna eta nola ez, nire eskerrona, beste kide bat bezala onartu izanagatik. La hostia zeate. Azkenik, ez dut kameren atzean dauden oie guztiak dagoen ekipazoa ahaztu nahi. Lara, Andrea, Maili, Martxel,
hasi. Guk aurpegia jartzen dugu, zuek bizkarrezurra zeate, ez ahaztu inoiz. Beraz, zorionak, ea 200 saioetara iristen gean, eta ea 100. programa hau ospatzen dugun sagardotegian, bai, guazen sagardotegia. Musu handi bana. Orain, Gipuzko aldetik Bizkaia aldera joango gara. Izan ere, izan dugu Bizkaian ere, zein Amaier Eñaga. Kaixo, hemen Eliptika plazan dagoen giroa. Ez dakit ondo ikusten dute den, momentuz ez dago zer. Ordu arde barru, hau peto izangoa. Eta hemen kompetentzia. Eliptika plazan da, honik uste. Juston manifa da. Objetividad, hemen ez dago honetan. Feminista gara eta punto pelota. Eta Itziar Zapirain, hemen bai, baina mugaz bestalde, hortxe beti, bihotzean. Gure checkpointaren berri hortxe izan dugu. Pastelero hori zaizue, zer hori zaizue, favorez? Fundamentu pixka. Kutsarillak. Benetan, hemen fundamentu gutxi, niz beste zatia hartuko. Esan dakoa, Aitziber pasa dugu, Amaier Eñagare bai, Ibai ere noski, eta zer esango dugu Eñaut gantxe egitaz, gure gantxet inspektorea. Urtandik edora, pena sokora, festara, tran, dantzara, tran, pozaldiz, tran, inauteriak datoz. Ez zait eskuetatik joan asuntoa San Sebastianetatik. Inauterien triangelu magikora etorri gara. Aurtitz, Zubieta eta Iture. Gatozen arira, gatozen sokara. Joariak eta euskal inauteriak lotuko dituen soka sendo eta katxondora. Gora, haragia eta gordinkeria. Gantxet inspektorea, kanpaia jotzen. Ongietorriak Iturenera, hementxe inauteriek badute zentzu handi bat, baina nik albadut jendea ekarriko dut eta jendeak ondo pasa dezala. Kaixo, Ollategia, hementxe gaude eta gaurkoan oilarrak eta ateak escape roomean.
hori izango da aurtengo inauterien irabazlea. Ituren, Zubieta, Aurtitz. Aurtitzek immunidade jokoan puntu bat irabazi dezake. Baina Zubietarrek zubia dute. Eta Aiturenek iturria. Ea, ikusi dezagun. Mi kuate, zer egiten du mexikano batek hemen? Ande, soy nieto de Pancho Villa. ¿Tú serás Pancho Villa? Nieto de Pancho Villa, nieto. Nieto de Pancho Villa, bai. Zemuzko karnabalak hemen. Vete de puta madre. Órale. Ande, chamaco. Nolatan etorri zarete ona? Baionako herrikotxeak antolatu du mintza praktika egiteko, aukera emateko jendeari, batez ere euskara ikasleei eta antolatu du autobus bat, iniziatiba bikaina. Zer ezberdintasun dute iparraldeko inauteriek eta hemengo inauteriek? Iparraldean ez duzu hemen bezala, hemen bauzu musika eta miantza gehiago, jendean izu hauzu gehiago, Hemen Macron ez da azalduko? Ez. Horre badu nahikoa Champs-Élysées. Ba. Jantzi ikusi zuten hemendik Ez, horrentzai gaude. Bai, Ze esango diozute Jolan Jantziri? Kontu zibiltzeko. Bai, gogoa dakala jendeak behakin. Bai, ze polemika sortu da ba? Bueno, la avaricia rompe el saco, esatute. Bai. Ahí lo dejamos. Euskal inauteriak hasi dira, Euskal inauterietan ze guraldi eukiko dugu? Barrun ona, nik uste barrun tximistak eta kaitzak eta izango ditula honezke bakarren batek, kanpoan aberrateria eusten digun pixka. Zuzure txapelak ikusten zaitut Euskal Herrin barrena eta zu bazpareia indumentaria prestatuta daukazu. Burua soilduta daukaunok, ez dauka golako apurorik. Bueno, bakizu Euskaldun gaina azuten garela horlakotan, Nafarroa oinezen eta horlakotan, eta eguraldi txarra donen esaten dugu. Eguraldi txarrari aurre eginda ere Euskalduna gurtzen, uste dut hori behar dugula, ez? Eta orduan, aproposa, Euskal Herriako aproposa. Buruan txori asko? Zer pasatzen da buruan txori asko eukitzeko? Txori malua naizta? Txori malua! Bai. Ondo pasatzeko ze behar da hemen Iturenen? Bertako izan. Barrendikan ateratzen zaiguia. Bai. Eta Erramun Joakin ikusi aldezu nun baitetik? Nola barkatu? Erramun Joakin, Iturengo arotza. Ikusi? Bai, hemendik aldabil edo. Bere espiritua. Mino, etxe horretan jaio zen. Bai? Etxe txiki horretan. Bai? Bai, horretan jaio zen. Bai. Bale. Eta espiritua, joaldunek, jartzen dute, joarekin. Bai. Joaldunako zanpantzarrak. Nola zate? Ez, gu joaldunak gara, hori zanpantzar hori zakin nundik atea duten hori, ni zanpantzarra beti muñeko bat ikusi, Muñeko bat erretzen dira, Bai, kanpota, ibiltzen dianagola, kanpot, bain badago, kopi asko, eta hori batzuk zanpantzarra esaten duten, nik imposten, nik libre de ibiltzea. Ituren Zubieta eta Aurtizkoak dira joalduna bakarrik. Bai, nik ez dio, horik ere ibiltzioko eskubide guztia dakate, bihaun izenin ibiltzen badire. Ni horretan ez nago kontra. Nor sartuko zenuke hor joalian eoteko bang, baten bat sartuko zenuke? Ez nahiz holako, ni ez den norri beharri barruan. Barruan da hon izmia eta kitxo. Eta hemen ditugu inauteritako udaltzainak. Zer dakazute hemen? Loia botatzeko jendiri. Bai, zergatik amota bertzaio loia jendiri? Baliziola delako. Bai, eta zuek gustoa pasatzen dute botatzen loia, ez? Bai. Kontuz Nafarrekin, asko izan gara egun saio hau eta Nafarro ingurun, eta horre ikusten un joaldun neska hori, aserre ikusi dut, esaten zanpantzarra ez dut Nafarrak beti Nafar, indartsuak eta finkoak bere ideologian.
Egia da, Nafarrak oso Nafarrak direla. Berezikin, ez? Gu Gipuzkoarrak ez gara Gipuzkoarrak. Ni ez, nire inguruan Gipuzkoarrak ez gara Gipuzkoarrak gauza guztien gainetik, baina Nafarrak bai. Nafarrak dira lehenengo eta gero beste guztia. Akaso Nafarra garelako denak. Hori izango da. Akaso hori izango da, Nafarra garelako. Baina, bueno, gantxet egon da inauteritan, baina Frankon inguruan ere ibili da kalean galdezka saio hauetan. Franco, ipurtxuria, frango. Diktadore zikinaren gorpuzkintza edo ondakinak lekuz aldatu berrituztela eta oilotegia astoratu da. Beraien ikurrinan oilozarra dutenen oilategia alegia. Baina herrixeak zer petxatzen du gai honi buruz. Azkenerako ipurti zuri aukiko altzuen. Hau da, The Mummy Returns. Edo euskeraz, ezur batzu mugitzeko oila eta zarra. Bakizu ez, Franco hain hildakoen aranean dagoela eta aldatu behar dutela lekuz. Eta imaginatu, juten dia kaja altxatzea eta bizirik dago Franco. Franco zombie edo. Joder, pues, se susto. Eta zer nahi duzu esatea, dagoeneko iritsi gara amaierara, hau egin nahi izan genuen, ez da pixko bat gaur gure helburua zen, laburpen txiki bat egitea egun saioiena ikusi duzu, dagoeneko ez da gelditzen tartarik. Hori bai, datorren astean hemen izango dituzue, eta ja, ez gera ehun. 101 saio izango gera datorren astean. Bai etzen eskak. 101, 102 eta 1000 arte hementxe izango dituzu, pintatori da gure naia. Plazerra. 101, 102 eta beste 5000 zuekin. Ospakizunak jarraitzen du noski. Ospakizunak jarraitzen du. Kamerari gabe. Zena ez esatea, gau giro honekin eta ja ordu txiki hauetan gogo ospatzeko, ez da? Noski. Ba ospatzera goaz. Eki, pesa, miren, aixi. Eta atzen dauden guzti horiei, Lara, Andrea, Martxel, and company, denoi agur eta zuei. Eskerrik asko hor irondu zuenak, 100 saio egin badituzue gurekin, ja pitzatuta zaudete, ja titulo ofiziala daukazue, gutxiago ikusi gaituzuenak, hasi ikusten oraindik askorako egongo gara hemen eta. Ongi izan, datorren astera arte, aio!